Bueno, atxaldeon, saiatuko naiz, galdera hori erantzuten, uste dut gure burua denok egiten diogun galdera bat dala. Eta igual hitz batean erantzun daiteke, eh? Zertaragoaz Madrilea, lanea. Hitz batean esan daiteke. Erronka asko ditugulako. Eta baimena ematen badizue, zutitu eta denbora guztian bizkarra eman didan egitzen godiet, ze haiek ez diat, oraindik aurpegia ikusi. Txaldeon. Oraindik igual etzeate ez dezue ikusi, baino datozen asteetan aspertuko zeate ikusten, gure kanpaina hontako leloa dela aukerak zabaltzera goaz. Lanea goaz, nahi du esan azken batean. Eta aukerak zabaltzea goaz, aukerarik txikiena baldin badago ere, gauza asko, hankaz gora jartzeko, saiau ingo gehalako, hankaz gora jartzen. Posible badeu, Lomce bertan berauztea, posible badeu, lan erreforma pikuta bialtzea, posible badeu, mozal legearekin amaitzea, zerrenda amaiezin egin genezake, tamales Madrilen, erabaki gehiegi hartzen dituztelako, gure eguneroko realitatearekin zerikusia dutenak eta kaltetzen gaituztenak. Horregaitik esaten dugu, askotan, Euskal Herria Bilduren botoak doble balio duela. Bi arrazoirengatik. Estatu bat daukagu aurrean, krisian dagoena, era guztietako krisiak dituena, ez ditut zerrendatuko, ezagutzen dituzue. Eta beraiek ere badakite, baita espainiar zaleenek ere, aldaketaren bat egin beharrean daudela. Kontua da, egingo ote duten herri honek behar duen sakoneko aldaketa. Hori da, galdera nagusia. Hori da galdera ikur nagusia. Segurenera erantzuna ere gehientsuno daukagu. Zerbait aldatuko duten itxura egingo dute, eta itxura bekarke egingo dute, ze utxala izango da aldaketa hori. Eta benetako aldaketa egiteko berme bakarra Madrilen Euskal Herria Bildu izango da. Ez badago Euskal Herria Bildu ez da benetako aldaketarik egongo. Eta doble balio du hori egiteaz aparte, beraiei gogoratzeaz eta ez usteaz aparte gauzak edozein modutara egiten, herri honen eskubideak defendituko dituen aukera bakarra delako. Beraz, bi balio dituen botoa da. Nik bost hilabete hauetan Madrilen oso garbi eukidet zein dan eskaintzen ziguten panoraman. Lehen ere baneukan, baino balio izan didate, pixka bat, bueno, ikuspegia zehazteko, ezta? Eskaintzen digutena batzuk da ukazioa, inposizioa eta gaudenean jarraitzea. Uste dut, hemen entzun dudan eta gero etzaigula inorri gustatzen. Konforme, aukera batzuk fuera. Badago beste aukera bat, Espainiako begiradatik, hemengo realitatea ezagutu ere egin gabe eta aintzat ere hartu gabe eskaintzen digutena gauzak. Helburu batzutan ados egon gaitezke. Arlo sozialean akaso, baina batzutan proposatzen diguten hori hemengo realitatea ezagutzen ez duenez, gure kaltetan da. Beraz, hori ere ez da Euskal Herritarrok behar dugun aukera. Eta badago beste aukera bat, hemengo begiradatik, hemengo realitatetik egiten diguna eskaintza, baina txikira jokatu nahi duna, apur batzuk ekartzearekin konformatzen dena, eta gauzak daudenetik aldatu ordez dagoen politikaren jarraipen utxa egin nahi dutenak. Hoiek dauzkagu. Baina gero daukagu Euskal Herria Bildu. Beste lehentasun batzuk dituen aukera. Herri honen embajadore izan nahi duena. Euskal embajada modura egin nahi duena lana Madrilen. Da zer esan nahi du horrek? Ba herri honen interesak defendatu nahi dituela. Alba da, eta horrela saiatu gara hilabete hauetan, beste indar batzuekin batera. Ez alderdi modura tanto apuntatuz. Herri bezala, erantzunez. Alik eta ahots handiena izanez Madrilen. Baina hori ere Euskal Herria Bildu ez badago, ez da posible. Beraz uste dut, arrazoi asko ditugula. Hemen esan da guk nahi dugu estatu propio bat, nahi dugu jende guztia ondo biziko den bat, nahi ditugu erabaki tresna guztiak eskuartean, erabaki txikienetik haundieren hartzeko. Horregaitik, hartu behar dugun erabakiri garrantzitsuena ekainak 26an hori da. Ea hemen aukeratuko ditugun, Madrilera eramango ditugun ordezkariak, gu ordezkatuko gaituztenak, ohea utziko dugun Madrilen erabakigunea duten hoien mezulari utxak izango direnen eskuetan gure etorkizuna. Nik aukera garbi daukat, espero dut zuek ere izango dezuela, mila esker.